Grabatzen ari garen unean gaueko 11:22 igaro diren honetan, bihar hasiko den San Fermin torneoaren, lauterdiko San Fermin torneoaren analisia eta pronostikoak emango ditugu gaurko honetan. Gogoratuko dugu bihar Urrestian hasiko dela, Zabala eta Egigurenen arteko norgehiagokarekin, eta txapelketa guztiekin egin ohi dugun bezala zera egingo dugu. Pilotariz pilotari hartu, euren lauterdiko ezaugarriak eta aztertu, eta gero ze aukera edo izan ditzaketen aztertuko dugu, eta gero pronostikoa egingo dugu norgehiagoka finalera iritsi eta txapelduna esan arte. Beno, bihar hasiko dela esan dugu, Zabalak eta Egiguren jokatuko dute Urrestia lehen norgehiagoka hori. Beno, Zabalarekin hasita esango dugu lauterdian zerbait egin dezaken pilotaria badela, baina oraindik ere urrunera iristeko zerbait falta zaiola. Zabala pilotari bizia da, baina pilotari luzea da, eta lauterdiko tikitaka horretan eta ibiltzeko oraindik ere egokitu behar den pilotaria hala ere, lehengoan eskurdiak etzion, erraz irabazi, eta hori ezkurdia lauterdian espezialista handia dela, gainera ikusi genuen, sake ikusgarri bat ateratzen Javi Zabala, Ormabikoaren bitartez eta abar, baina horixe, pilotari luzea da, eta lauterdiko distantziarako oraindik ere egokiena ez. Julen Egiguren beretzako txapelketa berria, orain artean lehen mailako, eta San Fermin torneoa bai konsideratuko dugu lehen mailako leia izango balitz bezala, baina horixe, Julen Egigurenek lauterdian demostratu du B-serie mailan, baina ikusiko du lehen mailakoak diren pilotari horiekin, ez? Nola moldatzen den, Zabalarei nik uste gauzak estu jarriko dizkiola, baina ikusiko du, ea zer gertatzen den, saketik hasita oso pilotaria, batez ere, pilotari abiadura eman behar zaionean ematen dio, defentsa honekoa, pilotaria da, gauzak inteligenteki egiten dituena, eta gutxi galtzen duena batez ere, eta honi irabazi egin behar zaio, Julen Egigureni, eta ea nola moldatzen den Javi Zabala. Aspeko beste bi pilotari ere aztertuko ditugu, kasu honetan Dario eta Salaberria, euren artean jokatuko baitute. Dario batetik lauterdian honi ere kosta egiten zaio, pilotari luzea da, baina gauza politak egiten ikusi dugu, hor pilota eta azpitik mugitzen duenean pilotari oso arriskutsua da, horrez gain sekulako kurpilarekin ematen ditu Ormabikoak, eta hori lauterdian ezinbesteko zerbait da. Ikusiko dugu, ea nola moldatzen den ezkaraitarra, baina doaiak badituela horretan ez dago zalantzarik. Salaberria, zuen buruz-buruko txapelketa erraza izan, beserie mailan hor lesio baten ostetik Zubizarretaren aurka jokatu zuen, gero azkenerako multzoko lehena izatea lortu zuen, baina finalerdietan Larrazabalek sekulako pasara eman zion. Lauterdian altunari ere altuna estutua da, atano hirugarrenean hain zuzen ere San Fermin torneoko norgehiagoka batean, eta nik uste ilusioz gainezka izango dela Iker Salaberria, besteak beste irabazten badu, Hernanin jokatuko duelako, ez, goizuetatik ordu erdira, eta hori ere, beretzako zalantzari gabe, gauza polita izango da, lortzen badu noski. Eta, gero aurreko joko horretan eta pilotari gaiztoa, ikusiko du, ea nola moldatzen den Salaberria. Goazen orain baikoko beste bi pilotarirekin, kasu honetan bihar jokatuko baitute baita ere Urrutiko Etxeak eta Peñak. Mikel Urrutiko Etxea beti kontutan hartzeko pilotaria da edozein norgehiagoketan, ezta? Naiz eta ez den orain dela Urrutiren garai onenak edo garai laudatuena jada igaro ziren, gaur egun beste maila batean dago, ez du lehengo abiadurarik eta abar, baina beti hor pilotari veteranoa da,
inteligentea, beti zer egin behar duen oso garbi dakiena, eta honek edozeini eman diezaioke ez usteko bat, hor sake ikeragarria du, sakeera male oso da gainera, gero ezker gantxoarekin uste malin badiozu honek ez du barkatu hoi, eta ea zer egiten duen, eta gora datorren beste pilotari batekin goaz orain, izan ere Jonander Peña eren inguruan hitz egin behar dugu. Jonander Peña, bueno, lauterdia esan daiteke bere espezialitate nagusia dela. Hor azpitik sakatzen du sekulako abiadura ematen dio, horrez gain teknikoki eta pilotari oso ona da, behar bada defentsan oraindik ere zerbait hobetu beharra dauka, baina edozeini lauterdian edozeini irabazteko gai den pilotaria zalantzari gabe Jonander Peña. Unai Laso, buruz buruko finala jokatu zuenetik hortxe, Mari Ezkurrenarekin jokatu zuen, Artola eta Imazen aurka, pilotari ikeragarria, ez goi mailakoa, postura guztia defenditzen dituena, defentsa ikeragarria, hanka oso biziak, pilota beti bizi mugitzen du, eta hautagaietako bat, zalantzari gabe, San Ferminetako final horretan sartzeko, gainera beretzat ez litzake lehen da biziko finala izango, gogoratuko baitugu Jokin Altunaren aurka, jokatu zuela hain zuzen ere buruzburuko txapelketa irabazi zuen urtean okerrezpaldi manaiz orain, eta aurten ere, horixe, beste aukera bat Unai Lasok. Asier Agirre, beti ere hortxe, B-serie eta lehen mailako tarte horretan ibiltzen den pilotaria, aurten txapeldun orde B-serie mailan buruz buru, baina irabazi behartzaion pilotari bat, pilota gero gainera amaitzerako garaian eta doai handiak dituena, sekulako kurpila ematen diona pilotari, eta lauterdian zalantzari gabe kontutan hartzeko pilotaria. Iñaki Artola ere oso kontutan hartzekoa eta hautagaietako bat zalantzari gabe torneoko final honetan sartzeko. Sekulako binakako eta buruzburuko txapelketak egin ditu, bietan ere partida bakar batera eta hortxe, pena izan da bietan, baina kirola horrela da eta Artolari une erabakigarrian etzaio, irabaztea egokitu, hala ere sekulako txapelketak egin ditu eta motivazio handiz hartuko du San Fermin torneo hau, naiz eta ez aurreko bi torneoek bezain besteko prestigioa edo izan, hala ere txapelketa garrantzitsua delako eta Artolak hori demostratu nahiko du. Irei Zubizar eta, beti hortxe, dabilen pilotaria lauterdian ikeragarri, asko jokatzen du, nik uste ikeragarri behar ba ez, baina asko jokatzen du, Zubizarretak lauterdian, eta batez ere pilotari gauzak oso garbi dituen pilotaria delako, ez? Alambrearen gainean jokatzen du ia partida guztietan, ez da piloteorako pilotaria, askotan jokaldi azkarrak eta egitea gustatzen zaio, eta hori lauterdian garrantzitsua da, askotan, baina noski ongi atera behar zaizu, hori. Eri Jaka, lehengo urtean Peñaren aurka galdu zuen, Zaldibarren aurten beste aukera bat izango du, eta, deskribapen gutxi behar duen pilotaria, saketik hasita sekulako pilotaria da, buruz-buru kolpe haundi xamarra jaso zuen Zabaletaren aurka sailkatu etzenean, baina orain beste aukera bat izango du San Fermin torneo honetan lauterdian, teknikoki pilotari aparta, pilotari sekulako abiadura ematen diona ezker zein eskuin, eta Iker Larrazabal B-serie mailako promozio txapelduna, aurten ere torneoa jokatuko du, lehen urtean Urrutiko Etxearen aurka galdu egin zuen, eta ondorioz lehenengoan kalera joan behar izan zen, baina pixkanaka hau ere gora egiten ari den pilotaria, oraindik ere behar bada lehen mailan jokatzeko zerbait falta zaiona, baina hortxe, hala ere, ea ze torneo egiten duen. Jokin Altuna, honen inguruan ezer gutxi dugu esateko, ez da?
sekulako pilotaria da, buruz buruko txapelduna, Binagako txapeldun ordea, Lauterdiko txapelduna, Lauterdian azken bederatzi finalak, barkatu ez azken bederatziek ni, berriz, azken 8 finala jokatu dituena, deskribapen gutxi behar du, jokoko postura guztiak bikain menperatzen ditu, horrez gain lehiakorra da muturreraino, muturreko lehiakorra da Jokin Altuna, eta horrek, pentsakera horrek eta onena izatera eramaten dute. Peio Etxeberria, beste pilotari bat, zera egin nahiko duena, ez? Eta badakigu hori, nahiko duena nolabaitean esateko arantza hori atera. Buruz buruko txapelketa ez zuen jokatu, beretzako kolpe ikeragarria izan zen, ziur amorrazio handiz hartu zuen albiste izan zela gainera, eta orain Lauterdian atera nahi du eta enpresari esanen ni hemen neok, eta nirekin ere kontatu behar duzuen. Eta horretarako aukera bikaina du, azken Lauterdiko txapelketako finalista da gainera Peio, maila ikeragarrian jokatuta finalean pena, baina Altuna izan zuen aurkari eta Altunari irabaztea oso zaila da. Eta horixe, ea. Eta azkenik Elordi eta Ezkurdia ditu. Batetik Aitor Elordi. Aurtengo lehengo buruz-burukoa irabazi zuenetik gerora pixkanaka txakalaldian joan den pilotaria, gorabera asko izan dituena, Binagako txapelketan finalerdietara sartzerik ez zuen izan, buruz-buruko txapelketan ere lehen fasean kalera joan zen, pilota zikloak izaten dira, Elordik izan zuen bere urte oparoa, orain beste une batean dago edo, baina beti oso kontutan hartzeko pilota aurrean oso bizi ibiltzen du, boleaz gainera sekulako kolpea dauka, eta hori Lauterdian garrantzitsua da, sakean ere bai, sake eramale ona da, eta doaiak baditu. Eta Joseba Ezkurdia, zer esango dugu, 3 aldiz Lauterdiko txapeldun, sekulako pilotaria, pilota batez ere azpitik oso bizi ibiltzen duena, azken aldian behar bada norgehiagoka batzuetan eta kostatzen ari zaio, baina beti hortxe da, eta zalantzari gabe hau ere hautagaietako bat. Eta oraingoa zen zera egitera, pronostikoa egitera, Dariok eta Salaberriak etzi jokatuko dute Barainainen, hemen Dario ikusten dute favorito, lehen mailan esperientzia gehiago duen pilota gainera azpitik ikeragarri bizi biltzen duena, Salaberria behar bada ez du bere punturik onenean aurkituko, eta horrexegatik batez ere. Urrestillako norgehiagoka bihar jokatuko dute Zabalak eta Egurenek, eta ez dago erraza, pronostiko bat ematen hemen, Egurenek Lauterdian asko jokatzen baitu, eta gainera bere aldeko autua egingo dut. Duitzen zait, Lauterdian pilotaria da, Zabalak baino gutxiago galtzen du, eta Zabalari oraindik ere Lauterdian jokatzeko beste puntu bat falta zaio. Urrutiko Etxea eta Peña, hauek ere bihar izango dira Zaldibarren, eta hemen Jonander Peña ikusten dut favorito, askoz ere biziago ibiltzen du pilota, Lauterdian gainera espezialista da, azken norgehiagoketan oso ongi jokatzen ari da, eta hortxe, Jonander Peñaren aldeko autua. Laso eta Agirre, norgehiagoka honetan Laso hartu behar da favorito, hautagaietakoa dela lehen esan dugu, buruz-buruko txapeldun ordea, Lauterdian ikeragarri jokatzen duena, gainera Altunaren aurka final bat jokatua naiz eta galdu egin zuen, eta aroko norgehiagoka horretan Laso favorito, nabarmen xamar gainera. Arrasatekoan ere Artolak ez luke arazo handirik izan behar partida aurrera ateratzeko, Zubizar eta Egia da bat ere presio hori gabe aterako dela, eta presio guztia Artolarentza dela, hauek ere ez dugu esan, baina bihar jokatuko dute, eta horixe, Artolak nabarmen xamar irabazi beharreko norgehiagoka. Jaka eta Larrazabal 22an izango dira Muskizen, hemen Jaka ikusten dut favorito, askoz ere pilotari veteranoagoa, pilotariagoa, partidei eta eusteko mentalki eta doai gehiago dituena,
Eta horixe, batez ere, Zubizarreta eta Larrazabalentzat, opari bat, ez? Baikoren aldetik eta Eiguren entzat ere, noski Asperen aldetik. Gero, Elordi eta Dario, hemen Elordi ikusten dut, favorito nabarmen xamar, Dario baino gehiago da, lauterdian, demostratu du gainera, eta horixe Elordi favorito, eta Ezkurdia eta Egiguren artean, Joseba Ezkurdia hartu behar da favorito, gainera Julen Egiguren hortxe irabazten baldin badu behintzat bi egunetara Joseba Ezkurdiaren aurka jokatzen jartzea Ibarko astelenaino, hori ez da xamurra izango Julenentzat, eta ea nola moldatzen den, eta baita Zabala ere, irabaziko balu noski. Final laurdenetan, beraz, Peña eta Artola aurkituko lirake, eta hemen Iñaki Artola ikusten dut favorito, konfiantzaz da, binaka eta buruz buru oso paperona egin du, lauterdian ere beti asko jokatu izan du, azpiko kolpe horiek eta oso ongi dominatzen ditu, horrez gain Zabalera eta joateko defentsan ikeragarrizko hankak ditu, beldurtzekoak, eta hori guztia kontutan hartuta, Iñaki Artola hartu behar da hemen favorito. 28an Sestaon, Lasok eta Jakak jokatuko lukete, eta hemen Unai Laso ikusten dute favorito. Hankaz eta fisikoki eta askoz ere gehiago da Laso, Jaka baino, eta horrez gain abiaduraz naiz eta bian nahiko paretsu izan Laso puntu bat gorago ikusten dut, beraz horixe. Gero, Asperen adarrean, Altunak eta Elordik jokatuko lukete Zumarragan, eta hemen Jokin Altuna hartu behar da favorito, noski, Lauterdiko txapelduna, Binagako txapeldun ordea, buruz-buruko txapelduna, zer esan Altunataz. Eta Peio Etxeberriak eta Ezkurdiak neurtuko lituzkete indarrak ere Zumarragan, beloki pilotalekuan, eta hemen ez dago erraza, baina Ezkurdiaren aldeko autua egingo dut. Bai, beti uda sasoi honetan eta Ezkurdia puntu honean, harrapatu du Lauterdiko txapelketak, eta horixe. Bai, Ezkurdiaren aldekoa. Eta final erdietan, horixe, Elgetan Artola eta Laso geratuko lirake, hemen Unai Laso ikusten dut favorito, baina hala ere partida irekia izango dela iruditzen zait. Zergatik, batetik konfiantzaz iritsiko delako, Laso Artola bera ere bai, baina Laso bera ere, sekulako mailan dago, naiz eta finalean ez zuen bere eguna izan, ziur orain oporretatik itzuleran fisikoki eta bikain itzulia izango dela, eta horixe. Eta sopelan partida klasikoa izan hori da urtero Altunak eta Ezkurdia jokatzen duten. Esan ez da izemat urte dara mazkiten, nik uste Altunak lehen San Fermin torneoa jokatu zuenetik beti Asperen adarreko finala Ezkurdiaren aurka jokatu izan duela sopelan, eta beti gainera partida ikeragarriak atera izan dira, baina denak Altunak irabazi dituela, uste dut okerrez padima naiz, eta horre Altuna aterako da favorito, eta finalean Altuna favorito Lasoren aurka. Hoxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.